zehazki zein da gazta hori? Bigel gazta. Bigel, bezala Bigel. Bigel, bueno, izena berez guk elur gazta egiten genuen, zala gazta berdina, baina formatu txikian, orduan behin mamila sobratu ditzaigun, eta molde bat aurkitu genuen gaztategin, eta elurren gazta handi bat egin genuen. Horregatien, hasiera baten Bigel elur handia izena jarri. Elur handia izena jarri genion, eta hola gatu zen. Oain ez dugu elur gazta egiten, eta Bigel gazta egiten. Bigel gazta da, pasta biguña. Pasta biguña. Irekina ezo? Hombre, irikin behar dezuzuk, eta hasi bertzea martxan zen, zunik irikitzea? Venga, irikiko deu. Hau, nola irikitzea? Hola hartu, eta vuelta eman, aldez. Vale. Paperak entzen dio. Paperak entzen dio. Azkeneko 3 aste paper barrun pasatzen 3 asteak, azkenengo beste lizuno bateatzeko? Olenoti badagaia? Ja, justo lizuna ateatzen zaionean, paperean sartzen dugu, azkeneko 2-3 asteak paper barruan ontzeko. Mundu honetan lortuko dugu, gazta ez lehortzen. Eharra pastela, oideko eharra. Hau da, genialien, gazta mota asko oso ezaguna da. Berez, bri gazta edo kamen bergazta, gazta mota hau. Baina, karo, guk ardi gazta, ardi esnearen... Hau nola inberda? Bota, atzeaka. Atzeaka, ras, da beha jungoa. Eta den ikusiko zen. Jope, ze makina erra garri egen, Ona, dana ez diau zukaldatuko, pizkatuko, ni probatu nahi da freskoan bai, Vale? Dana ez diau zukaldatuko gaur. Hemen ingo jatenek horrela moztu, beste pusketa bat, horrela xeutziko jau, eta hemen dikan jutea izlaukitxoa gateatzen, bai, vale? Venga, ire kontu, eta hemen xeutziko jau. Eta zapore aldetik, ze zapore topatuko dugu gazta hortan? Bueno, hasiera baten gazta, ez da oso fuertia izango. Pixat, hasiera baten ikusiko dugu ardi esnearen zapore pixat edukiko duela. Eta gero, denbora pasadala, gero eta fuertego jarriko da. Gero eta kremoso jarri, gero eta fuertego izangoa. Incluso, ya... Hemen ikusten dugu hor basterria nola kremosidade hori ateatzen gutean, ez da? Hori da. Gero eta astea pasatzen di joan enean, gero eta kremoso izangoa. Jendeak askotan hori konfunditu. Bai, hori arraro, esaten, no? Gazta normalean, gazta molditik atatzea esunean, gazta gorra da. Gero, lizuna garatzen zaio, eta da, azal honek da kremosidea emati joanak gaztari. Orduan, gazta hau ikuste bat ez lehor xamarra, askotan ikuste dugu, hola marratxo bat erdialdean, hain dara, zakat, irinez beteta, baina. Hartu lasai, irina ez da zikina. Hasiera batean, beti ikuste dugunez, azala beti testura batekoa izatea, eta gero barruka pixka lehorragoa. Gero, denbora pasadala, kremosidea hau juntatzea jutia. Orduan, gero eta kremosoa, gero eta zapore gehiago, gero komplexuagoa zaporea. Nei pixkat mania mateitena da, jendek gazta horiek hartzeitu nian, eta azalak entzen azte zailo nian. Hoi jendia gazo galtzei dugu dendan, Eta hau jatea, ez da jaten dan ala ez, da derrigurezkoa. Segurazki, zapore gehiena azalean ongo dala. Ez dalako gazta ondu bat. Gio batzutan ikuste jozu hor batzu jola azalak entzen da, kiston pusketak entzen azalan eta hor hartzatea hor nervioso jartzek, ez da? Azal hortan 3 litro jundituk eta iaia, Azte baz eurotan kontatzen ja, imagino. Katxila, mar. Ala dek. Pintxo, handi xamarrak ahi datetzen.